Naiz irratian, bigarren kafea. Egia da bai sasoi honetan, hotza egiten duela. Oiana, berorik ez dago gaur, Ez, batez. Egun hon guztioi zer modu zarete, aste gogorra, akaso, batzuentzat bereziki, lanera buelta, azterketak, virusak, eta virusak, gora doa etengabe gripea eta COVID-a duten gaixoen kopuru Euskal Herrian, beraz, kontu zibili eta zein du. Hori da, eta gure hautsak arraro xamar nabaritzen badituzue, lasai, Ez zaizue irratia izorratu, gu gara. Nahiko patxal gaude. Beraz, norbaitek amaiketakoa ekarri nahiko baligu, eskertuko genuke. Bai. Guk ordainetan, kafea eskainiko dizuegu. Lurralde okupatua da ez dira guztetako Nireak banderatzat hartuta Hala ere, egunero bezala, gaur gogotxu ekingo diogu ostiralari. Gaurko efemeride batek ahalbidetzen duelako guk gure lana egin alizatea. Izan ere, gaurko egunez, aspaldi, distantzia handiko irrati mezu bat lehen aldiz bidali zen. Nondik? Eiffel dorretik eta noraino? Tunisiaraino. Eiffel dorrea 1889an Parisko erakusketa unibertsalerako eraiki eta inauguratua. Parisko udalaren eskuetara pasa behar zen Gustave Eiffeli emandako 20 urteko kontzesioaren amaieran, eta mundu guztiak pentsatzen zuen udalak jabetza berreskuratzen zuenean eraitsi egingo zutela dorrea. Eiffel segituan jabetu zen bere dorrerako erabilera bat behar zuela, eta beraz hasieratik saiatu zen horretarako justifikazio zientifiko bat aurkitzen. Eta justifikazio hori irratiak eman zion. Le ciel de Paris jusqu'au soir enchanté. A ber, hemen bado debi gauza, aztertu egin behar direnak. Paristarra behar da, egiteko, zera, erakusketa unibertsilerako eraiki eta inauguratu behar den dorre bat, eta Eiffel dorrea sortu. Ez duzu egin, zera, ez dakit, erakusketa aretotxo bat, edo, eta gero beste gauza esango dizuet, imaginatzen duzu Paris Eiffel dorrerik gabe? Ja, Ez ba? egia esan ez. Eta zergatik daukagu Paris, gaurko egun Paris ezagutzen dugun moduan? Irratiari esker? Eske, ez gaituzte beste baloratzen. Bai, arrazoi oso dakazu. Eugene Ducretek 1888ko azaroaren bostean, Eiffel dorretik panteoiarekiko irrati bidezko morse bidezko lotura bat ezartzea lortu zuen, 4 kilometrora orduan, Eiffelek dorrea irratiari eskaintzea erabaki zuen. Eta gaurko egunez, 1908an, Gustave Ferry ingeniaritza kapitainak ekialeko Eiffel dorretik ekialeko gotorlekoekin komunikatzea lortu zuen. Hau da, 200 kilometrora, eta aurrerago bizerdeko itsas basearekin Tunisian, 6.000 kilometrora. Horrela, dorrearen interes estrategikoa berretsi zen, eta horri esker Gustave Eiffelen kontzesioa 70 urtez luzatu zen, 1910ko urtarriaren batetik aurrera. Listo Eiffel, Elkarrera mateko ibai aldamenetik akaso ez dizut esan maite dudala bizitzak zure begietan.
Eta horri esker guk irratia egin dezakegu, eta irratiari esker gonbidatu zoragarriekin egoteko aukera izaten dugu. Batzuek gainera gure piano zaharra jotzen dute, eta opari ederra izaten da hori. Bai, adibidez, Iñar Sastrek jo du, Idoia Surmendik, Ramada Iñekoek, Ainara Ortegak, Mikel Azpirozek, Mikel Urdangarinek, eta Olaia Intziartek, haze sortea gurea. Ba begira, gaurko egunez jaio zen Olaia Intziarte, Oronozko abeslaria. 2022an argitaratu zuen bakarlari gisa bere lehen diskoa. Lehengo lepotikan burua. Eta ordutik, Olatz Salvadorrekin duen kantu hau abesten ari gara. Konplexurik bat erdara traketxetan mintzatzearen aerez. Barkatu baina zertan naizate? Oianaren deia! Oianaren deia, Jack Londonen liburua, oian ezketzen teatzen. Ez. Gaurko egunez, jaio baitzen idazle, kazetari eta gizarte ekintzaile estatu batuarra. Oso ezaguna da berak idatzitako The Call of the Wild, La llamada de lo salvaje, edo guretzako Oianaren deia. Hombre que no avanza, pesa más mi culo si lo pongo en la balanza. Una sabe cómo aprovechar su potencial. Ya no pierdo la cordura por ningún chaval. Sé que tengo buena fe y buena estatura. Vivo escondida casi en búsqueda y captura. Oso itxusi izan da, Oianak barre egin duela niri dantze egiteko Ez, moduari buruz. etzan horregatik. Ez. Me maquillo y lo niego. Sabe lo que soy. Lotxagabea. Ez pa, Inigo. La biadantxaria dan, Goizea, nire banekin sartu behar. Inora, ez. Bueno, begira. Abeste hau abesten duena. Olaia Intziarte esan dugu. Eta nire ama, zorionak ama, berari ere eskini behar diote, zorionak. Gaurko egunez jaio ziren danak. Baina Genbe zein da? andereari zorionak. Bai, gaur gero ospatuko dugu. Baina, joan gaitezen ari da. Abesti hau sortu duena edo kantatzen duena, Natalia Beatriz Dora Peluso da. Eta bera Buenos Airesen jaio zen gaurko egunez 1985. Artistikoki Nati Peluso izenarekin ezagutzen dugu. Kantari eta konpositzaile argentinarra da. Bere musikan hip-hopa, soula, trap, jazz, rapa, salsa eta swing generoak fusionatzen ditu. Gaztea zela bere familia Alakantera leku aldatu zen eta 16 urterekin Torreviejako hotel eta jatetxeetan jotzen hasi zen, batez ere Frank Sinatra, Ida James edo Nina Simonen abesti klasikoak interpretatzen. 2018an Bilbao BBK Liven aritu zen Kobeta mendin, eta ordutik zale asko ditu Euskal Herriak Nati Pelusoak, Pero ahora creo, porque un milagro como tú has tenido que bajar del cielo, yo era ateo. Pero ahora creo, Porque un milagro bajo del cielo. yo era ateo. Bueno, ikusten da hemen piztu dela, dantzatzeko gogoa. Egiten duen hotzarekin ez da bat ere txarra hori. Temperaturak igotzen hasi dira gure laborategian dagoeneko. Bai, igo daitezela, bai, gure gonbidatuak goxo hartzeko, ez dute besterik merezi. Gaur, mugitu gabe, bidaiatu egingo dugu. Josu Iztueta gurean izango da, eta iraganera begira jarriko gara, 3 pauso, 3 norabide izan liteke, Euskal Herritarrok egin ditugun abentura bidaietan mugarri nagusietakoa. Atal ezberdinetan manatuko du abentura, agian, errepika ezina izango da gainera. Eta inguru horietara hurbilduko gara, Svalbard archipelagoan bitxikiria batzuk ezagutzeko. Munduan iparralden dagoen kolazko pianoa bertan dago, eta ez dakidana da, afinatzerik izango ote den gaur egon pianura. Eta lehengoan zuzenean bota genion konpitea, eta gaur izango da gurekin Amaiur Luluaga dantzari eta artista puxka. Eta ni beti bezala astebururako plan mordoa proposatuko dizkizuet, arte eszenikoetaz gozatzeko aukera mordoa dago eta. Az gaitezen ba, urtarriak 12 ditu gaur eta ostirala da! Ongi etorri guztioi, naiz irratira. Bigarren kafean zarete! Zuekin Oiana Maritorena Genbe eta Frantziatik ekarritako bere te usaindun goxoa. Egunon! Egunon!
zuekin jaun Andreok tearen ordez farmagri hartzen duen emakumea egunotan, baina ze polita gaur ekarri duen koio belto jertxe urdina. Goiuri ezai zarandi egunon! Egunon! Zer da, izkutatzeko? Bai, izkutatzeko. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide, hementxe jinkana egiten, inguruan dauzkadan virus guztiak nolabait saiestu nahian, eta hemendik osorik ateratzen garen. Gaur, bigarren kafeak 700 eta lehenengoa du, 700 eta 1 saioa, gaur goizak 10 eta 18 minutu ditu orain, urtarriak 12, gu hemen 3, Laister, 4 izateko asmotan, eta horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko intentzioarekin. Ongitorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Gaurko sarreran entzun duzu zertxen enarak itzuli dira, baina konturatu naiz aspaldi jarri gabeko eta zederra den kantu hau, eta gaurko saioa abiatzeko ere aproposa zela. Hemen galdetut ez dago koreografiarik, nik dantzatu dut. Bai, denok egin dugu. Zu indioker. Egunon gaztia, Goiuri zer moduz galtu indiokerrek. Ui, entzun. Begira zer moduz. Zer dio zainaren bidea, gaur itzuli da. Baina hau kazetaritza lan bada, Nik entzun dut azken egunetan Euskal Herrian jende asko dagoela Covidarekin eta gripearekin eta pentsatu dut, bueno, zergatik ez dut nik ere virusa hartzen ikusteko jendea zerari den bizitzen, zenolako egoera dagoen farmazietan, ambulategietan, ospitaletan, eta horrela... Claro, ze kazetaritza. Kazetaritza ez da euria egiten duela entzun eta ura kontatzea, kazetaritza kalera irten eta euria egiten duen begiratzea. Hori da. Eta zorionez Euskal Herriko txoko desentetan gaur ateri gara, beraz, gaitzerdi, Baina bai, esaldi horrek grazia ondia egiten dit. Kalera atera eta euria egiten duen begiratzea. Bueno, vale, ondo. Berriro bekatetara zabaldu kometak gau aizetara eta ez esan lasai ez esan. Horrela, goxo eta zertxena antzi ez nazazun honekin abiatuko dugu gaurko saioa, maite duten tarteari harrera eginez, eta oian Maritorenak genbe izango da, hemen txezkerretik maite dutekin lehenengo kolbe egingo duena. Bueno, maite dut, gertatu zait, Gabonetan egunen batean, Donostia badakizue geroz eta, jende asko ibiltzen dela egunero, eta berdin da uda izan, aste santua izan, otsaia izan. Baina Gabonetan egia da kaleak ustu egiten direla, goizetan, arratsaletan seguraski ume asko etxian daudelako, edo planak aldatu egiten direlako, ez? Jendearen lanaldiak ere agian aldatu, ikasleenak, eta bar. Eta aurreko egunetako batean, goizeko 9 atera nintzen ez dakiz egunetan, eta besteren batean atxaldeko 5, eta ikusi nun, gainera eguraldi triste hau, baina euririk gabeko hotz hauek, niri gustatzen zaizkitolako egunak ere, noizean behin egia da, baina Donostia erdi utxik sentitzea, eta zu hor kale hoietan barna mugitzea, izugarri gustatu zitzen, eta sentsazio oso politia sentitu nun, eta, sentitu nun, maiten nituela horrelako momentuak, edo hiriakola utxik eta bakarrik daudenean bezala. Goiuri ez izan handia zina zure maite dut, Begira, nire maite duta da, atzo iluntzean gertatu zitzaidan gauza bat. Etorri zen, nire, gauza bat ez 2 izan ziren, baino lotura daukate. Etorri zen, atzo iluntzean, nire etxera, nire lagun bat, Maialen, lore sorta batekin. Eta txirreina jozia, da niku ema. Eta te iriki, eta lore sorta batzuen eskuetan.
Eta lore sorta zen larrosak ziren. Eta esan zidan, bueno, pila bat eskertu nuen, eta hemendik ere eskerrik asko Maialen, oso detaile politia iruditu zitzaidan. Batetik aurreko egunean nire urte betetze izan zelako, baina bestetik bazekielako sofan botatan egoela mugitu ezinik eta gaixo. Da ordan, etxeko ateraino ekarri zidan lore sorta. Eta loreta zizketan ari ginela esan zidan, begira, joan naiz lore sorta hau erostera, larrosa gorriak ziren, nola beti, ez dakit ez, lore sortaren artean klasikoena, eta esan dit lagun batek. Baina, hau paritu behar diozu zure kuadriako bati? Si, badirudi, maitasun erromantikoa deklaratzera zoazela honekin, ez? Hau da, agian hoi daukagulako buruan, ez? Lore sorta gorria dela, ez dakit, gizon batek emakume bati bere maitasuna irudikatzeko oparitzen dion sorta, eta Maialenek esan zion. Ez, nik badakit Goiuriri asko gustatzen zaizkiola lore hauek, eta aizu zergatik ez, gure arteko harremana, laguntasun harremana irudikatzeko, zergatik ez du izan zertan harreman erromantiko tradizional baten simbolo. Eta asko gustatu zitzaidan, berak hori erantzutea, berak ni ezagutzea inondo jakiteko, egian jendeak pentsatuko du arraroa dela, baino hau gustatuko zaio Goiuriri, beraz nik hori erosiko diot. Eta oso politia iruditu zitzaidan hori, eta handik, 5 minututara joan zen Maialen eta mugikorrekin nengoen, eta ikusi nuen bideo bat agertu zitzaidan, Nerea Perez de las Herasek esaten zuela elkarrizketa batean, nola bikote harremanak eta familia harremanak gora aipatzen ditugun, eta ez behar bezain beste lagun arteko harremanak, eta nola berari udaran edukitako istripuaren ondorioz, berak hanka galdu zuen udaran istripu batean, nola berak ordutik are gehiago aldarrikatzen duen lagun arteko maitasun hori, eta harreman horiek, eta nola lagunok ere gure artean badugun osasun fisiko eta osasun mentalarekiko ardura hori. Eta oso politia iruditu zitzaidan, bideoa bere baitan oso politia, baino lotuta, 5 minutu lehenago nik bizitakoarekin, nola etorri zitzaidan etxera nire lagun bat, lore sorta bat oparitzea, kutsu erromantikori gabe, laguntasunaren baitan, eta hori, gora lagunak, eta ikasi dezagun behingoz lagunek ere bete dezaketela intimitate sare hori, goxotasun sare hori, eta zaintza sare hori. Gora. Esango nuke laguntza sare hori eskenitako kantua badela, Janire Arantzabek esan ezinen buruak edo, sortutako bestaldea kantu hau, eta hortxe bilatu dutola, txapa. Bueno, Janirek idatzi dugu gora. Janire konfirmatu jazo mesedez. Indiokerrek dio, baino laguntasun hori ez alda erromantikoa. Egia da, Indioker esaten ari nintzela, hori pentsatzen ari nintzen, baino ez nekien hitzez nola desberdin du harreman afektibo sexuala izango litzateke ez, agian bikote harremana, eta lagunen artekoa, romantikoa izan daiteke, baino ez da afektibo sexuala ez da. Ez nekien hitzez oso ondo nola desberdin du. Laguntasunean amodio eta maitasun mordoa egon daitekela garbi daukat, baina nuke romantikotzat joko. Nik nire buruan mintzat romantiko esan nahi duena, beste zerbait da. Baliteke, ez dakit. Nik ere nuke jakingo. Akaso hori guztia josten duena, harreman poliamorosoak edo izan daitezke. Ze hor sortzen dira erromantizismoa, dizkietasuna, sarea eta beste kontzeptu batzuk, eta hor akaso dudarik egin dezake. Baina zure bikotearekin daukasunan ere zate romantikoa da, edo izatean nahi duzu, edo norbait gustatzen zaizunean, eta bar. Baina lagunen artean erromantizismoanik ez dut ikusten, ez dakit. Hausnarketarako ematen duen gai badan ikuste, Bai, beste baterako utzi beharko dugu. Esan ezinek dio, total, muixo handi bat nire kuadriako ibide batez. Gero kantatuko dugu, onberenean. Eta nekane altzeraiek egunon. Egunon, nekane, eta... Nekane gombidatu beharko dugu egun batean zaldietaz hitz egitera, Bai. Zaldien munduan oso murgilduta dabil, eta kontatu behar dugu.
eta zalditerapiaz edo. Ze badakit berari egun hauetan zaldiekin egotea mesede asko egiten diola, goxotasun asko ematen diola, eta bai, ez dakit zalditerapia egiten duten zuzenean, baina zaldiekin egote hutsa bada terapia, eta hori bada animaliek ere baduten doai horrelako zoragarroitako bat. Zuen begietan naizela, beti nahi nuken bezala. Nire maite duta kontatuko dizuet, eta maite duta kontatzeko ia bideo eta guzti badaukat, beraz, segituan erakutsiko dizuegu bideo hori, baina, gaur otu zaite nahi nuela, Svalbard archipelagoan dagoen txoko konkretu batetaz hitz egin. Hiru pauso hiru bide trilogia eskandinabo hau ere irakurtzen ibili naiz azken egunetan, eta Josuk honen inguruan hitz egingo digu, eta konektatu nau, nire etxean bakaiuaren kultura handia izan da, aita urte askotan bakaiu enpresa batean lanean aritu zelako, eta Pasaiako portuaren bakaiuarekiko lotura, gastronomian hemen izan duen indarra, ze pixu izan duen sukaldaritzak, inkluso arrantzatzeko moduetan, edo arrantza hori konserbatzeko moduetan, gatza, salmuera, hor gauza asko daude, eta izatez duela urte batzuk dokumental bat eskuartean izan nuen, etzen azkenean atera, baina, Pasaian dauden azken bakaiu arrantza egiten duten ontzien inguruan. Hauen bideak ezberdinak izango ziren azken hamarkadetan, eta beste batean honen inguruan hitz egingo dugu zehatz-mehatz, baina kontua da, barku hauek batzutan, ez egin Norvegia inguruan, Svalbard archipelagoan, Faroe irletan, eta beste espazio batzutan egiten dutela arrantza, eta gero eta gutxiago geratzen direla, eta zalantza egin dut, gaur Svalbardera bidean gerora egingo dugun reportaje hori abietzerakoan esaldi batekin, eta zen azkeneko ontzipare bat edo geratzen ote diren Pasaian, ala ez. Eta lagun bati idatzi diot, ez dakit harrapatuko zaitudan martxan eta eskar, baina zalantza hau dauket eta uste duzuk argitu diezaдаkezula. Bai, gainera, begira, hemen txenago portuan eta hemen daude geratzen diren bi ontziak, Egunabar eta Arosa 9. Eta bideotxo bat bidali dit, eta egia da, Tolosan oraindik txapela pixka bat altxatzeko dagoela, baina goizeko 9 pasatxo horretan, Pasaiako portuan dagoeneko ikustiteken eguzki leuna, eta gorentzulek oraintxe ikusiko dute geratzen direla oraindik, arrantza saio luze hori egiten duten bi untzi. Esan dit urtean 2 marea egiten dituztela, beraz, egia da nahiko bidaia luzea egiten dutela bakaiu ontziek, eta ez dakit, askorako ere akaso ez du emango, baina hortxe ikusten ari gara bi ontzi horiek, eta nire maiteuta horixe da, lagun bat izarrai galdetu, eta erantzuna, soporte grafiko eta guzti ematen dizunean, Egunabar eta Arosa 9 barkuen inguruan, hitz egingo dugu, ze behin bidea zabalduta, nahi nuke gehiago ikertu, eta arrantza bidaia horiek nolakoak ziren, aski gogorrak, eta luzeak urrunera jo behar da, bakaiu arrantzatzera, baina horrek emango digu aitzaki egunen batean azaltzeko Pasaia izan zela garai batean Europako bakaiu portu nagusietakoa, Portugalen bakaiu mordoa jaten zen, baina Pasaiako portutik igarotzen zen, eta horrek akaso krabelinen iraultzarekin ere lotuko gaitu, ze badakit barku bat egon zela krabelinen iraultza egun ari haietan, Portugalera sartu nahi eta bakaiu hori entregatu nahi, eta noski, herrialdeak bizi zuen iraultza giroan, ezin sartuta. Gauza asko daude bakaiuaren inguruan, gatzaren inguruan, soldata hitza ere, salario delakoa gazteleraz, gatzatik datorrela, eta hor gauza asko lotzen dira. Beste egun batean kontatuko dizkizu eta hauek denak, ondo dokumentatuta, baina hemendik eskerrik asko Pedro Andueza lagunari, goizean goizetik informazio hori ekarri, eta batez ere, bideo argazki eta guzti, gogo, ikaragarria piztu zait, Pasaia inguruan portu guztian, pasiotxo emateko, baina tira, egiteko aukera daukazuenok, goza ezazuela. Eta Josu Iztuetari eskatu beharko digu bere maite duta, ez dakit kaskoa jarri nahi dituen, edo horrelaxe osatuko duen saioa, ez da beharrezkoa Josu, nahi duzun bezala, baina egun ondo izula, eta ongitu harri, Egunon, kanpoan belarriak oztu egiten dira, eta kaskoekin berotuko. Goxoago, ez da? Zina zure maite duta, Josu? Zuenak entzun ditut, eta, nerea izan liteke, neguan negu egin dezala, hotza eta elurra, eta udan, egin dezala beroa, neurrian,
oin, bakoitzaren zer den neurria, zailago izango da. Elurra egiten badu, bazo hondik ez, kaletan daula behintzat, mendiara egiten badu, elur zalea bertara joango dira, eta udane beroa egiten badu, ez dezala egin beroa hola danak, zean motel usteko horietakoa. Horixe eskatuko nuke, luzaro egin dezala neguan negu, eta uda bizi gantokia behintzat. Bueno, ala bedi, Josuri gustoko bali mazaio, niri ere, iasan alaxe gustatzen zait. Okerrago daramat euriaren kontua, iluntasun, euritsu diren egun horiek, baina nik ere hotza asko dut gustoko, eta tira, tarteka euria ere bai, ibaiak bizi jartzen ditu, eta asteburu honetan urbizitako pirago ikastaro bat daukator Lapurdi inguruan, eta egia esan eskertzen da azken egunetako horiekin ibaia gozo izango dugula, eta hau diot, piragoaren inguruan ere hitz egingo digu Josuk. Jarraian bagoaz Irupauso Irun norabide bidaia zoragarri horretan murgiltzera Josu iztuetarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zenbakiekin jolasean dabil Irupauso Irun norabide, 3 herrialde, 3 bidaiatzeko modu, 3 lagun, gerora 6, eta azkenean 11 ere izan zirenek, eta lagun horien inguruan beste 11 lagun inguruetan, bidai horei osatzen, lurretik laguntzen, Euskal Herrian zeudenak, gauza asko gertatu ziren, eta guk eskuartean daukagun liburu zoragarri honetan Ramon Olasagasti, Josu Iztueta eta Aitor Helduaien aritu ziren sukaldean, baina sukalde hartan laguntzen ere jende asko. Bidaia luzea, nik sarreran oianari entzun diot esaten gure Euskaldunon abentura bidaietan mugarrietako bat izan zela, eta mugarri hori kontatzeko saio bat motz geratuko zaigonez Josu Iztuetari proposatu diogu, atal ezberdinetan egingo dugula, eta sentitzen dugunean nahikoa kontatu dugula, orduan bukatuko dela. Polita litzateke, 3 kolpetan egitea, baina 6 behar baditugu ere, 6 izan daitezela. Josu, ez da egito zondo nondik hasiz, pentsatzen dut Irupauso Irun norabide sukalde batetik gertu, sukaldatzen hasiko zela, lagun arteko ez dakite konbertsazio, itzaspertu horitako batean, aspertzeko astirik ez duen jendeak topatu zuela, ez bidaia hontan bizitzeko eta balentrik ikaragarria osatzeko aitzakia. Bai, lehen esan dezue lagunak zein importantea dian, eta nik hori baiestatzen dut, uste inork ez dugu aukeratzen ze familiatan jaio, beraz horiek familia ez dugu guk aukeratzen, eta laguna bai, guk aukeratzen ditugu, eta batzuk izaten dira denbora gutxian oso intensoak, beste batzuk luzaro irauten dutenak ere bai, intensoak, baino eguneroko bizitzan erreza da nahi dezunakin egote, eta nahi ez dezunakin ez, baino la bidai bat luzaro ez asko irango duen bidai bat planteatzen dezunean, behar dezu hogena idea bat, leku bat agian, garai bat, demora eta espazioa kokatu, eta gero norekin joango zean. Gauztet hori dela importantena, 24 orduz, hilabete luzez, elkar bizitza asko estutzen dalako, eta batez ere baldintzago horretan, ointxe hemen estudioan, kanpoan ez da 5 gradu ditu, estudioan ez da izan ditu, 21, beharko lukete izan, ez? 21 igual. Oslon datorren astelenean 18 ingoitu, eta guibilitako hainbaldekutan 40 azpitik dago. Beraz, lehen esan dugu neguan hotza indezala, neguan negu izan dadila, baina, erabaki genuen, erabaki potoloa izan zen, eta, ia urte beten
Behatzi hilabete izan ziren guztira, eta sailkatzekotan 3 pausoiek sailkatuko genituzke eski zeharkaldi luzea 2000 kilometrotakoa, eta 3 hilabete eta gehiago irentzuena, bestea Piraguai bilaldia, Oslo, Estokolmo, Helsinki, 1500 kilometro, beste 1000 hilabete irentzuena, eta azkeneko pausua espedizioa bizikletaz izan zena, nik espedizio nioke dituko, eskurzioa ere ez nioke dituko, hori luzezioa izan zen. Titularra badaukago, nioke eskursioa deituko 3 pauso 3 norabide. Azkeneko zatiari diot, zeren selektibo xamag izan liteke, eta ondo ezagutzen dekik, nigo, Piraguakoa izan litekela selektiboagoa, itxaso zabalean, korrenteak, olatuak, eskikoa, behintzat, ez da lurra zapaltzen, baino bai elurra, geratzeak ematen du seguridadea, kampamentuaren monta dezakezu, eta bizikletaz zakutokin alforjakin jutea errezagoa dala esango genuke. Ez dakit zailtasuna gero momentuka dira, baino Nikola zeatuko nituzke. Akaso bertigo gehien ematen duena bai da itxaz zeharkaldi luze xamar bat, badakite kilometro desente lurrik gabeko zeharkaldia egin zenutela, eta horre egia da ez dagoela non gelditu, non lurrean oina jarri, eta horrek akaso bai sortzen du ez pixkate, bertigo ondixago ez? Bai, ez segurasko bakailontzietan juntzian. Haiek gainakoa, haiek ogibidea zuten, haiek askok aukeratua ez dakit, bai, ezautu ditugu, bai hemen eta bai ternuan da hola ibilitako jendea, eta, gu beti esaten dugu, egiten duguna, egin degula ere, aukeratu izan dela. Inoiz ez da gure zeharkaldi bat izango, borondatez kontra, erreka bat gurutzatu, edo itxasarte bat, edo basamortua gurutzatu behar duen baten esperientzia bezain gogorra. Inoiz ez gure aukeratu delako, naiz eta bertan geratzeko arrisku ere badagoen. Eta esan beharra dago, ez dagoela olako aldarrikapen helburu bat, edota irabazi asmorik gabeko elkarte batentzat dirua bildu nahi bat, edo hau da, norberak erronka horri eta abenturari gustoa hartzetik eta lagun artean horrelako zerbait osatu nahietik egintzen duten espedizio bat. Bai, 3 badute amankomunean, ibilbide luzea, distantzian luzea, denboran ere 3 hilabete, 2 hilabete, lagun talde bera, eta gero bidaiatzeko 3 modu, ez? Oikoena izango litzatek mendian ibiltzea, autostopez ibiltzea, furgonetaz ibiltzea. Eta beste alirateke, autonomia desentean, 10 autonomia izan da, pulka batetik tiraka, elurlera batetik tiraka ibiltzea, edo piragua batean, trasteak sartuta autonomian ibiltzea, edo bizikletaz, alforjakin, bidea egitea, ez? Hiru horiek amankomunean dute autonomi maila altu xamarra. Ez noski hilabeteko autonomia bat, bai 10-15 eta logistikak garrantzia handi izan zuen, eta gogoratuko ditugu. Niretzat hau nostalgiarik eta moduko zerbait da, zen duela 25 urte bizitutako gauza dira, intensitate handiakin bizitutakoak, eta liburuare alaxi izan zen. Ez lagun batek aurkezpenean esan zigun, autoeditatu egin genuen liburua guk nahi bezalakoa, euskeraz, eta odun Ramon, aipatu dituzun Ramon Olasa, aztiaitor eldoien eta nineuk, autoeditatu genuen, diru pufo ondi xamarran sartu ginen, odun Ramonek eta itorreko eta bostote besterik zituzten, eta holaxi izan zen. Hori lagun batek liburu aurkezpenean esan zigun, hau zer da, abentura liburu bat, liburu bat idazteko abentura. Eta esan genion, lehen hortatik badu, eta bigarrenetik desente, asko xamar. Pentsa zer diren gauzak, Mentxari naiz liburuan argazki baten ikusten, bada, gona edo bainera kubritzeko erabiltzen den tresna pirauan, gona diot ingelesez ala ditzen diotelako, eta da prillon hori bat plastikozko eta jartzen dut Josu. Duela astebi erabili nuen Tolosako ibailean hau bera. Josu izena duena. Eta ikusi nuen esan nuen, tira, hause, kilometrozik egin izango da. Bai, eta antxe dago, ondo gordeta Tolosako Zumardia elkartearen piraualekuan, eta Pirauak ere antxe daude, norbait nahiko balitu, norbaitik orako itxaz zeharkaldi bat egin nahiko balu, materiala eskuragarri dago. Oida.
Bai, zuk esan duzun beste gona hori, beste gaztera uste kubre bañeras. Kubre bañeras, bai, ez da nola itzuli. Bai. Ez da izango. Eta horre, zuk, erabiltzen badezu normalean da neoprenozkoa edo toldo lonazkoa, baina, hori antzeropetik izotza egiten zenean hori egurpuska bezala geratzen zen, eta bai, uste baldintza batzutan asko gogortu ziala 3 pausoak, baina, banaka kontatuko ditugu. Nondik hasiko gara, Josu, zein izango da lehen? Kronologikoki lehen bizikotik, justu Oslotik ipar lurmuturrea edo Nordkap edo Cabo Norte edo ez dakite geografikoki ipar lurmuturra, Europako azken muturra 71 graduko latitudean, eta abia puntua, 3 pausok abia puntua Oslon izan zuten, Norvegiako hiriburuan. Etxetik, guretik 2500 kilometrota dago Oslo errepidez. Abiatuko dugu bidaia hori, hemen 3 pauso 3 norabide aztertzerakoan alaxe agertzen da, kronologikoki Josuk esan duen bezala, eta hortxe osatu zenuten Oslotik Nordkap izenarekin, pentsatzen dut norbeileraz hori esan nahi duela, ez? Iparraldeko lurmutur hori bai. Nola zen da bidaia hau, Josu? Oslon bertan dagoeneko elurra dago, bidaia hau hasten duzuenean pentsatzen dut, eta horretarako, eguraldia edo urteko sasoia ere aukeratu egin behar, eta aukeratzen hasita gogorren aukeratu behar. Bai, eskiz zeharkaldi luze bat egiteko, negu aukeratu behar da, izan ziteken, abenduan abitutare, baino, abendua goixamar da, eguna motza da, hotza bezain gogorra da argi falta. Oslon abitu ginen, otsailak batean. Justu hain urte garai hontan, 98an, trasteak presatzen nahiko ginen, zerrenda luzea, gauzak, bagenituen laguntza txikiak, materialak eta hola, baino ekonomikoki bakoitza gure dirua jarreta joan ginen. Gauza asko zeuden, adibidez, ulertu da garaiatan internet hasi gabea zegoela, argazki kamarak etziala digitalak, beraz, argazki kamaraz hitz egiten dugunean, eta argazki rollotaz, diapositiba rollotaz, 100 argazki rollotaz ari gala. Mapaz ari garenean... Karrete horiek bereziak ziren hotzerako edo berez ondo moldatzen dira? Kolkoan eukitzen genituen eta argazkiak ateratzekoan, makina atera. Beroa txarragoa izaten da? Bai. Batzutan gandua, txabolata esatuta kuandola gandua egite zitzaien kamarai. Argazki kamarakin ez genuen arazo ondirik izan. Lehenbiziko zeman genitun telefono mugikorrak, konpaini batekoak, ez zegoen internetek, zer gehiago, maparik ere ez, mapak 2000 kilometrotan erabili genituen igual 80 paper mapa baino gehiago, kronika bidali behar genituen, Ramon Olasasti egunkarian zeon kazetari bezala, eta kronika bidaltzen genituen telefonoz. Egunkaria hasi berri izango zen, ez da? 81an hasi zen egunkaria, 8 urtera. Eta kronikak eta bidaltzen genituen telefonoz edo faxez, puten ginean, ez dakit, kulturetxe batea. Faxez, eskuzidatzita, noski? Eskuzidatzita, bai. Eske, 25 urte asko dira, oso gutxi dira, baino aurrerapenak izugarriak. Boain, atzera begira jarrita, kosta egiten da, boaintxe eskuartean daukan telefonoan jakin det, Oslon, 17 gradu ingoitula, datorren astean, mapa bat begira genezaken, paisajea zeru urdina dagoen, han dagoen lagun batekin konexio indezakegu, doakoa gainera, ez da teknologia garestia da. Orduan orduan telefono dei bakoitza minutuko euro bat kostatzen zan. Beste garai bazan, orduan guk eraman genuen garaian ustez gauza ogeratuena. Horren arira, gaur irakurri dut Twitterren gauza asko gustatu zaidana, Josuk esan du 25 urtetan gauzak zenbat aldatu diren. Eta Edu Lartzangurenek jarri du, nire aitak esana, nik milaka urte ditut, ikusi dudalako baserrian garia harriaren kontra jotzen aletzeko, eta baita internet ere. Eta orduan nola sentsazioa den, milaka urte bizi izan ditula,
oso desberdina delako, edo ni bizi nintzen sukaldean abereak zeudela, ikuilua eta sukaldea lotuta berotzeko, eta gaur egun internet daukat horrelakoak. Zenbat urte ditu lagun horrek? Ez dakit. Nire lagun batek, Josuren adin beretsuko izango da, ark dio, noski, belonaldi guztiek bizi dituzte lauren aldaketak, eta ez dela, lehiaketa modura plantatzen duen zerbait. Baina, bera 60an jaiotakoa da, zu Josu hor bueltan ez da, pentsatzen dut. Eta dio, zuen belaunaldiak bizi izan duen aldaketa teknologikoa, belaunaldi gutxi biziko zutela. Iruditzen zaiola, oso analogiko eta oso teknologia oinarrizkoa zegoen gizarte batetik, ez dakit hologramak ezagutzera iritsiko nahi zen, ez? Zein egunetan, eta pixkator aldaketa oso bortitz izan da, akaso komunikazioaren arloan batez ere, ez? Sakeleko edo poto delakoaren buelta hortan, eta noski, zuek espedizio hori egintzen dutenean, ez dira inbeste urte, nola baita esateko, 25 urte ez dira inbeste urte, baina erabat aldatu da, oso bi hamarkada terditan, bai. Eta beste 25 urte atzera eginda, Goiurik esan duena, nik ezautu dut, baserri giro hori, kotxeak nola, iritsi zian, baserrietara, bideak, aeroplanoak pasatzen, telefonorik ez baserrietan, baserriren batek akaso zuen telefonoa, eta bestela herriko zean, zentralitan, hori gure aurrekoek ere gure aurrekoek zeur asko astoa eta ezer gutxi gehiagotik, kotxeak, taxixak errin bakarren batek, telefonoa junda deia abisua pasa, baina gurean aldaketa hundiak baino gehiago da, aldaketa hundiak eta azkarrak. Hoi da, nik uste ez da abiadura, da azelerazio moduko zerbait. Eta, arazoa da hortara egokitzen jakitea. Nik gauzatzutan adibidez ikusten den ere burua desfasatuta. Teknologian adibidez, baditu lagunak ni baino askoz trebeagoak eta odon haiek esker bestela gure amatak geratu zian ere erabat, ezakit gure etzun kotxe gidatzeko kotxeik, etzekiten idazten edo kontuak egiten, orduan, go eskolatu gizarte bat gea, eta, demona gutxean oso azkarra. Beraz, Oslotik marko genuke pixkata, hortara gatoz. Oslotik norkaperako bide horretan, faxak topatu, kronikak bidali, izan zen, esango nuke jarraipen mediatiko desende izan zuen bidaia ere ez da Josu, eta noski, egunkarirako informazioa, paper batean fax bitartez emitizeko modukoa zen, gaur egun horrelako bidei batean soporte bisuala nahiko errez bidal daiteke, mugikor batek ematen du telebistako berri emaileentzako nahikoa kalitate eta nahikoa gaitasun, baina orduan horrelako horik etzegoen. Ez pixka trampa txiki bat egiten genuen. Argazki rollo haiek bidaltze genituen korreoz, hemen rebelatze zituzten, eta egunkariako redakzioan zeuzkaten argazki hoiek, baino guk kronika idatzia bidaltzen genuen, zan idatzia momentukoa bidaltzen genuen, baino irudiak lehenagoko astekoak erabiltzen zituzten. Ezin zalako momentukoa bidali. Gero, helburuak izan zituen beste helburu batzuk, espedizioak izan dituen beste helburu batzuk, eta bata fisikoa izan liteke zeharkaldi luzea, baina beste izan zuen eskolarteko, hango eskolak eta amaingo eskolak harremanetan jartzea, egunkaria bidez jaso genituen 20 piko ikastetxetako lanak, gero guk han ikastetxetan usteko lan horiek, hangumeak hemengoekin harremanetan jartzeko, idatziz eta lehen esan duna, eskutitzak, benetako eskutitzak, bazuen beste helburu mediku bat esatea gehitxo litzateke, baino Ramon Garate kirol medikuarekin, juna aurretik egin genituen proba batzuk, neurri batzuk hartu gorputzean, astero hartzen genituen gure artikulazio gilarren grasa koipe kopuruak, hartzen genituen perimetroak, hartzen genituen artikulazioen diametroak, datu asko bildu genituen, 3.000 o 4.000 datu bildu genituen, astero egiten genuen, 6 lagun ginalen zarkaldean, eta nerea Irazuzta fisioterapeuta gaztea zen, 24 urtekoa, eta hori disiplina rutina hori bageneukan. Eta, gero, zeharkaldia bera zen egunero 2.000 kilometroko paisai bati, gutxi gora bera 25 kilometro egunero kentzea. Ez kentzea litzateke, mapan kentzea,
eta esperientzian pilatzea, ez? Ba, hemendikan Tolosatik, gu Tolosan gaude orain, Tolosatik Donostira daude 25 kilometro, beraz, 80 egunetan hori egin behar genuen gutxi gora bera, gure helmugara iristeko, inoiz zitzaigun gustatu helmuga izatea, bueno, ba, beti esaten dana, helburua bidea da, eta helmuga da itzakia. Eta holaxe izan zen, eguna jun, eguna etorri, eta esan bezala, otsailan abituta eguna gero eta luzeagoa zeon, horrek albideratzen zuen, zenbat eta gorago egon, ba, odun eta udaberriago izateke, baino elurrak ere irauteko aukera gehiago zeukan. Osea, ezingo zeharkaldi hori hasi otsailan ipar lur muturran eta Oslon bukatu maiatzean. Osea, alderantziz behar zuen nahi eta nahi ez. Jendeak zalantza egingo du, gurentzulen artean izango dira, iraupen eskia egin dutenak, iraupen eskian akaso kilometro luzeetan ere murgildu direnak, lehen aipatu duzu, elurlera bat atzetik zenera matela, trinio moduko bat, hori lotuta, horrek ere resistentzia bat egiten du, naiz eta jendeak pentsatuko du, elurretan irristatzen duela, baina karga ere badu eta hor badago kontrako indar bat, haizeak bestelakoak, zenbat kilometrotako etapetaz ari gara, Josu? Bai, bataz bestekoa 25 ateratzen da, baina etapa luzena uste 40 kilometroko izan zela, 8-10 bat ordu, leratik tiraka, eta motzena izango zen, atera ez ginen eguna, segura asko, baina bai izan zian egunak, haizea, elurbiguna, lakuetan arriskua, lakua zeharkatzeko, bai laburrak izango zian, baina bueno, jendeak jakin dezan, Imanol Rojo eskilari tolosarrak, ba, ordu beten 20 kilometro egiten ditula. Karrera batean, gehiago. Osakuk egun batean ingo genukena berak ordu beten ingo luke. Bueno, pulka jarriko bagenio, mantxatuko ditzen. Zuek esan daiteke, oinezko baten abiaduran gutxi obra bera ibiliko zinatela lera zintzilika, bueno, lera arrastaka, elurra, akaso pixka bat bixiago, gutxiago? Gutxiago. Baldintza honenetan, azkarxago, irristatuz goazelako, baino bide ireki behar zan, elurra biguna baldimazion, aurrekoa moteltzen zan. Biharrena, elur zapalduan errezago, hirugarrena errezago. Du neiten du, nola, ziklismoan egiten bai, erlojuaren aurkako taldekako saioetan bezala, ez da, erreleboa lekuko ematen joan, eta... Bidea irekitzen, nekea pixka bat, bueno, ba, ez da egiten, nekea, nolabait, sasoia ere kontutan atuatko litzateke, baina borondatea bide irikitzeko euki, eta norbait ja... Nekatzen zenean, pasa, eta normalean, 6. postuan zijoanak, elurra oso zapaldu da, eta asko zerrexagoa egin. Bai. Alde nabarmena. Zango nuke, eragin beharreko batio edo indarre konsumari dagokionez, alde haundia. Ba, haundia, 30 zentimetroko elur bigunean, edo 50 zentimetroko elur bigunean, oso gogorra da bide irekitzea pulkari gabe. Eta pulkakin, bestea da, pulkako pixua atzeko egixo eman, bueno, egun guztiak ez dira berdinak, norberar ez dago egunero berdin, ba, hemen gaur bezala, batek atarro pixka, besteak ez dula, besteak ezina, ba, hori ere bazan beste kontutan hartzeko zeo zer. Mentxe, Andoni Mateos Caberok esan digu, Josu Iztueta benetako geografo esploratzailea da, Alexander von Humboldt bera bezala. Gozada bat da bere esperientziak entzutea. Eta hau geografo batek dio. Bai. Bueno, guretzat bidaia, abentureitza etzaigu, niri behintzat etzaigu gustatzen, eta definitzen oso zaila, lehen haitu zaten maitasuna definitu ziniko, netzat abenturantzeko zerbait da. Netzat, viaje bat, batetik bestera muitzaino askoz, gehiago da, eta, bueno, nik ez daukatola formazio berez ingenieria naiz, paper ingenieria, baina nire kuriosia da dijoazte geografiatik, meteorologiatik, antropologiatik, gustatuko litzaidake, ba, guain, idatzi duen horren formazio eukitzea edo aserilariona edo beste hainbatena ez, bueno, irakurritakotik zaletu gea eta gero bizitutakotik ba, ikasi dugu.
oraintxe idatzi duen Andoni Mateos Cabero, gure kolaboratzaile izateaz gain, Laister, ez dakit, otsaialdera, noiz doan Jordaniara, bere tesiaren azterketa eremura, baina gustora entzungo dugu ark ere Jordaniatik kontatzeko duena, eta handi bueltan ere bakarreko dizkigu. Baina bai, Andoni Mateos Cabero Laister hitz egin behar dugu, ea noiz egingo duzun buelta guretik, eta jarraituko dugu geografia giroetan, baina oraintxe geografia, nordikoan murgilduta gabiltzala. Helmuga hitza etzaizue gustatzen Josu, baina horrelako espedizio batean iristea, espedizioaren amaierara heltzea nolabait esateko, hori bai izaten da, jomuga, garrantzitu xamar bat, askotan logistikoki ere, bertara iristeak albidetzen duelako itzulera, albidetzen duelako bertan akaso bestelako soporte logistiko bat izatea, eta beraz, helmuga ez dakit, baina amaiera edo zerbait kontzeptu bat bada hor, ez, ala beharrez bete behar dena. Bai, bestela oso zaila litzateke, abiatzea, besterik gabe, mapa baten atzamarra jartzen duzunean eta begia jartzen dituzunean, irudikatzen duzu bide bat, eta, bide erdiari izan liteke nahikoa, irulagoten ere bai, baina, uste bizitzako gauza asko bezala, erdizka ustearen sensazioa ikasketa batzutan diot, ez? Medikuntzan apuntatu zea eta 4. mailan utz dezakezu. Ez da izango tragedia bat, baina segurazki bukatzeko ilusia daukazu, horretan lan egiteko edo dena delakoa. Gure kasuan ez geneukan konpromisorik, ez geneukan babesle nagusirik, baina bai geneukala gure buruarekiko konpromisoat izan ez, persona bat gai izan liteke 2000 kilometro juteko olako lagun artean zailtasuna gaindituz egun berri bat esnatzen danean, minak, nekeak, gorputzari ezin helduak. Bai, hori, teoriak errazak dira, baina, gero laborategian ez dira gauza berdina ateratzen. Eta ni oso zale izan naiz, elkar bizitza esperimentu zalea, eta, ikusi La Sutia la Nieve, dokumentala, hori ez da egindako plan bat, hori da ustegabeko desgraziaren ondorio. Baina egin dira akali talako esperientzia batzuk, egin genuen udako unibertsitatean behin balsa bat hori jesan. Zalea izan naiz, elkar bizitza zalea izan naiz, ez? Eta gero, gizakiak eman dezake onena, eta eman dezake txarrena, ikusi besterik ez dago munduan nola dagoen. Gizaki berdina izanik, behintzat biologikoki. Eta odun horrek interesa pizten dit, eta, ni uste 6 lagun elkarrekin abiatzea Oslotik, bakoitza gure kezka, gure esperientzik, eskarmentuk, eta 3 hilabete berandu handi 2000 kilometrotara irabaztean, nik uste, espedizioko arrakastarik handiena izan zela 6 goran, endiot mapan, goran. Iparraldean amaitzea eta lagun izaten segitzea, eta hori importantea, bukatu bitezke, baina gero izaliteke bat abioi ez beste autostopez eta bestea, ez dakit nola. 3 pauso 3 norabide trilogia honetako lehenengoari heldu diogu, baina amaitu ere ez dugu, esan digu, iritsi zirela lagun artean, baina oraindik kontatu beharko digu nolakoa izan zen norkaperako bide hori, geldialdiak, zenbat etapa, kontu asko, olako, oinarri bate osatu dugu, eta aurrikusi dezakegu, 3 pauso 3 norabidek 3 irratsaio baino gehiago beharko dituela, Josu, iztuetarekin eta gustora igaroko ditugu gainera. Josu, agurtu egin martzaitugu, baina tira, datorren astean, edo joango gara hitz egiten, eta joango gara jarraipena ematen, eta pixkana, zuen mapako puntu guzti horiek lotzen. Juna, bisatzen. Eta aurrera egingo dugu, 11 eta 2 minutu ditugun honetan, atzerapen puntu batekin, baina bagara estudio zentraletara jo eta Egoi Belategirekin bat egiteko moduan. Egoi Belategi, egunon? Egunon, zuei ere, gara goizeko honetan, behar alokairuan pentsatzen dituen dela, saiatuko gara Egoi Belategirekin berriro bate egiten, Egoi, baina uste dute estudioko mikrofoni ez dagoela, mikrofon hori ez dagoela behar bezala konektatuta, segituan egingo dugu estudio zentraletarako bidaia, eta azken ordua ere ekarriko dizuegu. Don't be unkind. It don't mean I'm blind.
gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Azkenean etorri gara, naiz irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaldeko 7:00. Naiz irratian. Orain bai, goizeko 11:05 atzerapen pixka batekin, baina bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Egoi Belategi, egunon? Egunon bai, kontu tekniko guztiak konponduta esandakoa, Kataluniara begira gaudela alokairuaren prezioa mugatzen dituen lehen erkidegoa izango delako otsailetik aurrera Katalunia, joan den apirilean onartutako etxe bizitza legea aplikatuz. EH Bilduk helburu berareki edo helburu berari jarraiki interpretatuko du Donostiako udal gobernua datorren astean. Ester Capella, Kataluniako gobernuko lurralde kontseilaria dugu. Per nosaltres, pel govern de Catalunya, pel Departament de Territori, és una molt bona notícia, com ho és també pels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, doncs que la contenció de rendes sigui ja una realitat. Kataluniara begira oraindik ere immigrazio eskumenaren trukean onartu ahal izan ditu gobernu espainiarra krisiaren aurkako 2 dekretu. Juntsek paparra atera du dagoeneko akordio honi begira. Amb la negociació que vam tancar ahir hi ha temes que suposen una posada de pilota per fer gol al govern de la Generalitat de Catalunya. En aquest cas nosaltres esperem que el govern de Catalunya xuti i marqui. Golerako azken pasea eman diola Juntsek Per Aragonesen Kataluniako gobernuari horixe bera nabarmendu du Miriam Nogueras Juntseko diputatuak Madrilgo eztabaida Katalunian Juntsek eta ERZek duten lehiarako baliatuz. Eta migrazio kontuekin ere amaitu behar izan ere Kanarietan itsas salbamenduak jakinarazi duenez Los Cristianos portuan Tenerifen 126 migratzaile lur hartu dute gaur goizean. 47 pertsonek osatutako beste espedizio batek uarte berean lurra hartzea lortu du San Juan hondartzan hain zuzen ere. Zuzenketa txiki bat egingo dugula, esan dugulako Los Cristianos portua Tenerifen dagoela, ez da hala, La Gomerako uartean dago hori bai lokalizatu zituztenean Tenerifetik gertu omen zeuden migratzaile hauek barnean zituzten ontzi ezberdinak. Goizeko 11:07 minutu ditugula, azkar batean baita ere esatea ez dugula aparteko goraberarik Euskal Errepide sare nagusian, eta esan beharreko guztiak esan da berriz ere konexioa bigarren kafeari, gu bueltan eguerdiko 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, aurrera egingo dugu hementxe bigarren kafean eta aurrera egiteko, gaur giro nordikoen jarraituko dugu, ze esan da bezala, Svalbard archipelagora egingo dugu oraintxe bidaia.
Pasaiako portutik, bereziki Pasaiako portutik abiatzen ziren besteak beste bakailu arrantzatzera. Izan ere, Pasaia izan zen urteetan Europako bakailu arrantzaren portu nagusia. Eta egun ontzi gutxi batzuk osatzen dute lan hau. 2 dira, lehen aipatu dizuegun bezalaxe, 2 eta gero eta gutxiago izateko arrisku horretan, egun abar eta arosan 9 ontziek osatzen dute iparraldeko itsasoetarainoko bide hori. Aldatu da dena, eta baita ontziaiek arrantzatzeko baliatzen zuten Svalbard artxipelagoa bera. Han gordetzen da, munduan iparraldeen dagoen koladun pianoa. Zaila da definitzea piramiden herri bat, kokaleku bat, leku bat, ez leku bat edo leku ohi bat den. Norvegieraz piramidea esan nahi du, errusieraz berriz piramida. Norvegiako Svalbard artxipelagoko ikatz sovietarreko mehatze kokaleku, herri eta bizileku izan zen aurreko mendearen hamarkada gehienetan zehar. Azken erreferentzietan biztanle bakarra du, neguan eta 10 iritsi daiteke udan. 1910 sortu zuten suediarrek, baina 1927an Sovietar Batasunari saldu zioten. Hamarkadetako ustiapenaren ostean, 1988an, hain zuzen ere Josu Iztu eta Aitor Heldu haien eta Ramon Olasagasti eta konpainia antxe iparraldeko espedizio haietan zebiltzala, mehatze hau itxi egin zuten, eta ordutik abandonatuta egonda. Azpiegitura eta eraikin gehienak oraindik bertan daudela, eta baita azpiegitura barruak ere. Uste duzue pertsona bakar hori urtean zehar bakarrik bizi den hori zoriontsuagoa dela bakarrik dagoenean edo udan beste 9 etortzen direnean? Esango nuke Josuk bezala neguko hotza eta udako beroa gozatzen duen horietako izango dela, eta neguko bakardadea eta udako taldetxo giroa baliatzen dituela. Nik 2 urte pasan dituen itxu bertara joateko gogoz. Ez da erresegia bertara iristea, ez da erresegia gure bidaiatzeko ez da egite erosotasun horietan oinarrituta, denbora pixka bat hartu behar duzu bertara heltzeko, eta gero ez da errexare bertan alojamendua topatzea, eta dirudi azken urteetan lortu dutela, edo ari direla pixkat bertara, halako turismo nostalgikoa edo erakarri nahian. Piramiden edo Pyramiden Billeforden fiordoaren oinean dago, Spitsbergen uhartean, herria Adolf Kuta badiaren inguruan dago, uhartearen ekialdean, eta Northern Skolbri glaziarra dagoen tokian gutxi gara bera kokatzen da. Hiriaren ondoan dago piramide formako mendi bat, eta piramiden horrek ematen dio izena. Pentsa, hurbilen honako kokalekuak. Svalbardeko hiriburua, Longyearbyen, 50 kilometrotara dago hegoaldera. Barentsburg, hego-mendebaldetik dago 100 kilometro ingurura. Eta ni Cataluns lekundeko komunitate zientifikoa, oso txikia, 100 kilometro mendebaldera. Eta pentsa, han kilometrako soluzioak dira. Bai. Baina esan da bezala piramiden herria urtetan herri izan zen, eta neurri handi batean buru askia. Spitsbergeneko beste kokaleku batzuk ez bezala. Kontua da, mehatzetan eskura zegoen ikatz mordorrekin, etxetako berogaioetarako, urgazi beroko igerilekuak izateko, negutegietan barazkiak landatzeko, ikuiluetan urberoa garraiatzeko, beste hainbat beharretarako urbero odi asko zituztela eta ur hori berotzeko nahikoa ikatza. Behi, txerri eta hegaztien simaurrarekin baratzeak ongarritzen zituzten negutegi horietan, eta besteak beste tomateak, piperrak, pepinoak, perrexila, tipula, letxugak, landare mordoa landatzen zuten. Nolabait esatearren, Svalbard artxipelagoko leku honek ez ditu gaur egun, edo ez zituen, berez biziraupenerako baldintzak bermatzen. Baina ikatzaren ustiapenak eta teknologiak eta azpiegiturak eman zuen, ia 20. mende osoan zehar oso bizigarriak izan zitezkeen leku baten itxura edo. Hirurogeita hamarreko hamarkadan, 75. urtean esaterako, 35 tona haragi, 48.000 litro esne, 110.000 arrautz eta 5.700 kilo barazki ekoiztu zituzten bertan. Eta bertan, esan beharra dago, biztanleriaren zati handi bat Donbaseko mehatzari ukraniarrak zirela. Azken hilabeteetan
oso ezaguna bihurtu den, zoritxarrez oso ezaguna bihurtu den inguruaren gatik. Urteak ia da, Inigo. Ez hilabete, azken hilabetetan. Hiru urte dira, Ukrainiako gerra piztu zela? Izango dira. Bi. Hor non bai, esan... Hiru urte pandemian ginen, just. Bueno, ez. Bai, baina ez uste, berandu, bai. Horrelako zerbait. Arctic Gold Trust mehatze konpainia rusiarraren jabetza zen, bertan zegoen ia dena. Esan da bezala piramiden etzen herri bat, leku bat zen, herri bihurtu zena, eta gaur esan daiteke herri hoi edo lako zerbait dela. 1000 biztanle inguru izatera heldu zen, eta kokaleku xelebre honek 1988ko martxoaren 31 egin zuen mehatza haietatik ikatzaren azken erauzketa. Azken biztanleak urriaren 10ean utzi zuten herria. 2007 arte piramiden ia hiri fantasma bazen, baina ezetasun faltak eta klima artikoak oso klima idorrak, lehorrak etxeen barruetan zegoen guztia, ia denbora igaro ez baliz mantendu zuten. Hiri fantasma, baina denboran izoztutako hiria izan zen ura. Otsaiaren 2an beteko dira 2 urte Ukrainiako gerra hasi zenetik, eta Donbas inguruan dabiltzenek ezagutuko dute ondo piramiden, haien arbasoak izan zirelako mehatzaiek ustiatu zituztenek. Piramiden abandonatuta dago, baina badiote adituek, eraikin nagusiak beste 500 urtez ere agerian egongo direla. Hain da hotza, hain da lehorra, hain da bizitzarik gabea, mikroorganismo oso gutxi, han lizuna ez da agertuko, mikroorganismoak ere oso geldo joango dira garatzen, eta horrek suposatzen du ia ozkailu batean gordetzen den zerbait bezalaxe mantenduko dela. Eta hor da biltza turismo friki xamarra sustatzen. Badagoelako abandonoaren dekadentzia horretan edertasuna topatzen dugun jende de jende. Dena mantentzen da bertan, iparralderago dagoen isatx pianoa, piramidenen dago, urri gorria izenekoa. Kultura gunean dago, kulturetxean, antxe badago, bazegoen kulturetxe bat, baina iparralderago dauden gauzen zerrenda hori osatzerakoan, eta nahiko xelebra izan daiteken zerrenda osatzerakoan, piramidenek baditu gauz asko. Esaterako, Lenin eskenitako monumentuetan iparralderago dagoena ere, bertan dago. Edota iparralderago eta erabiltzen ez den igerileku bat ere badute bertan, urbero igerilekuak, denetatik. Horregatik, eta adiz, hau oso kuriosoa da, Svalbard archipielago honetan, Norvegiak, hazien bóveda globala gordetzen du. Inoiz munduko hekatonbe bat iritsiko balitz, hazi horiek erreproduzitzeko gaitasuna eduki dezaten, eta antxe gortzen dituzte. Zerbait esamatzen hori, Bai, esango nukela orain dela gutxi telebistan agertu zirela informazio hau edo, ETV-ko korrespontxalak edo juntziren bertara eta erreportai moduko bat egin zuten hazi hauen inguruan. Ikusi duzue? Ez, baina posible. Eta ikusten ziren, kaxa hoiek edo informazioa eman zutela. Norbaite pentsatuko du, eta alako ekonomia sustatzeko gaitasuna zuen leku bat izan da, eta bertan alako garapentsuak izan da, zergatik utzi zuten herria. Hiria ustearen edo herria ustearen arrazoi nagusia, mehatzetik ateratako ikatzaren menpe zegoen berokuntza zentrala matxuratu egintzela izan zen. Eta, akaso, konpondu ez izanaren arrazoia, ikatzak dagoeneko ez zuela inbesti irabazi ematen. Nolabait, dana
horrela buklean kokatu zen, eta konturatu ziren ordurako gero eta bideragarritasun gutxiago zuela mehatz hori ustiatzeak, zentral termiko hori, berokuntza zentral hori, konpondu bar balin mazen eta oraindik ezpazen bideragarria, bertako biztanleek unea proposa ikusi zuten herri hartatik irteteko. Gaur egun bataz beste 5 pertsona bizi dira, esan da bezala neguan bat erez, bat, bi eta udaran, antxe, 10 bat gida turistiko gisa edo aritzen direnak eta bertako alojamenduak eta bestelakoak zaintzen dituztenak. Piramidenera itxasontziz iritsi daiteke, edota elur motoz ere longi erbienetik barrena. Bai talde antolatu batean, bidai antolatuak egoten dira talde txikientzat, baina baita independienteki ere. Nik alaxe nahi nuen joan bakarri eta antxe, baina egia esan da bezala, ez da inerresa eta iritsiko da akaso. Baina ez dago murrizketarik piramiden bizitatzeko, bai da egia, uste dut baimen konkretu batzuk behar direla etxeen barruetara sartu alizateko, nunbait alako, egiturazko arriskuak ere izan daitezkeelako, eta badezpada ate guztiak irikita daude piramidenen, ze hotzak bestela blokeatu egingo lituzke eta sartu aterak bermatzeko, ez dakit irikita edo ateak kenduta ere badiren. Horrek esan nahi du, nolabait lo egiteko egokituta dauden lekuetatik haratago, barruetan hotza handia egiten duela, eta alako hotza egiten du, piano zoragarri bat dagoela bertan, oso iparraldera. Baina lehen aipatu dudan bezala, ez dakit oraintxe entzuten ari garen Xabi Zeberio eta, Iñar Sastrek, alko luketen bertan, ze esango nuke pianoaren soka horiek alako hotzarekin eta ez dakit nola egongo diren. Afinadore baten erronka izango litzateke eura. Bertara joan eta, afinatzia. Iñarrek seguru emango liokela bere ikutu hori nola bait. Zeo zeateako lioke. Imagina zakete Iñar artillezko txanoa jantzi eta pixkate el pianista Adrien Brody izan zen. Bai, Adrien. Pixkate Adrien Brody hola imaginatzen dut. Baina ez ezala berarekin Jagoba Zezaran eraman. Jagobak musu gorriak dituelako berez, eta eramango bagenu hango leku hotzetara, ez dakit zer gertatuko litzateken bere musu gorriekin. Gogoan dut urtarrilaren 6 batean, errege egun batean, grabazio bat, rodaje bat genuela, ala beharrez behartzuen, eta Donostiako izotz jauregian isatxe piano bat kokatu genuen. Iñar Sastre jarri nuen gaineran pianoa jotzen eta Felipe Montoya izotz patinatzaile artistikoa, Donostiarra, antxe, dantzan edo. Oso estena poetiko eta ederra zen. Baina gogoan dute deitu nienean erbiti etxeko lagunei esan ezaizue, behar dut piano bat urtarrilaren 6an, eta jaieguna da, eta, bai, txingo dugu, goizez da, bai, bazkal ordurako bukatuta, eta, bai, eta non, eta izotz jauregian txuri urdinen Donostian nahi dut kokatu pianoa. Erdian da. Bai, da. Pixka egatu zien horatzen. Buelta eta emango diogut esango dizu zerbait. Eta erabaki zuten, horre, pianoekin harremanetan den jendeak, pianoak ez dakit baditu, zakur asko dituenak bezalaxe, zakur hau akaso egokiagoa da, ez dakit zen laguntzetarako, hau hartzailanetarako, eta beste hau mendian gora astapotroaren egiten ibiltzeko, badaukagu bat, zarra da baino, gogorra da, eta horrek ondo helduko dio hotzari, eta batez ere hotzari afinazioari noski, eta afinazioari ondo heldu zion, eta esan irudi derrak atera genituen bertatik, eta mareatu genituen hainbat eta hainbat lagun, ura osatzeko, baina piano ark heldu bazion, akaso piramidenen Esbalbar artxipilagoan dagoen, iparraldeen dagoen piano horrek ere helduko dio. Akaso probatzera joan barko dut inoiz. Afinazio trasteak hartuta. Xabi Zeberioren pause diskotik nontzira, Iñar Sastre pianoan, Xabi Zeberioren lan ederronekin ez dakit zenbat ordu egingo ditugu, baina gozagarria da.
Goizeko 11:24 eta bagoaz aurrera, Amaiur Luloa izango da laizter gurekin, baina aurretik, Oiana Maritorena gen berekin, urrengo egunetarako arte eszenikoen proposamen mordo ere bildu behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I am not the only traveler who has not repaid his debt. I've been searching for a trail to follow. Ze pozan mandidazun oraintxe, Oiana? Zergatik? Sinaizelako ikusten, postdatari gabeko gutunak, eta Barakaldoko antzokian gaur 8:00 ezinezko izango zait, baina igandean Urnitako Saroben arratsaleko 7:00 ala asteburua amaitzeko plana egin didazu. Benetan? Bai. Ikusten ze ondo? Bai, gogoan izango duzu ez, etxapaman dudan izenburuekin, Bai, eta postdatari gabeko gutunak izenburuak berak askorak hartzen nauela, baina sortzaileen antzerki estetika hori ere oso gustoko dudala, eta nahi dut ikusi, eta hor neuken pendiente, beste gauza asko ikustea pendiente dugun bezala, eta batzutan bukatzen dira birak eta ez dituzu ikusi, eta baina igande arratsaldean, Saroben, 7:00, Primeran? zoragarria. Begira. Horixe agendari heldu behar diogula eta gaurtik hasita postdaterik gabeko gutunak izango dela Barakaldoko antzokian arratsaldeko 8:00, baina batzuontzako igandeko hitzordu hori Urnietako Saroben 7:00 egokiagoa izango dela. Lan ederra izango da. Oiana, ez dakizuk ikusteko aukera izan duzun? Bai, nik Donostian ikusteko aukera izan nuen. Eta, gomendatzen diazu? Ez dizute zer esango, bai, gomendatu jakina baietz, baina hitz egin gero hitz egingo dugu zuk ikusi ondoren. Ez, bestela, zerbait hor. Spoilerik, Ez, horrexiatik. Zundu Oiana, kaixo esaten eta... Oianak uste du etzaiola entzuten. Bai, aztu entzait irratian gaudela eta agenda. Amaiur Luloa iritsi da gure laborategira, eseri hango aurkian, eta, bueno, entzun nadi Amaiur, ze astebururako arte eszenikoen proposamen mordoa ari gara botatzen, oraintxe bota dugu gaurko lehena, postatarik gabeko gutunak, baina asko dira eta akaso gustora entzungo dituzu. Oh, take me back to... Beste bat, esnearen kolorekoa, honek bira oraintxe hasi berri du berriz ere, estrenatu zuten Arriaga, baina oraintxe hasiko dira emanaldi gehiago eskaintzen, eta Andoaingo Basteron egongo dira. Nelly Leisonen 2014 urteko liburu batean du oinarritzat, eta 1830 eramango gaituzte Ingalaterran kokatzen da obra hau, eta Tantxaka antzerkitaldeak eraman du holtzara. Bertan 5-6 aktore lanetan izango dira, eta kokatzeko historia pixka bat zer den, protagonista bat dauka defektu edo zehose hankan daukana, gaixotasunen bat daukana, eta horrexegatik, familiak ez du oso ongi zaintzen, seguraski, eta lortuko du neskame bezala etxe batera lanera joatea, eta bertan, itzalean bizitzetik pixka bat argia ikusten edo joango da, eta hor dago, liburuak arrakasta handia izan zuen, eta antzerkira eraman dute, esan bezala, Tantxakakoek. Erik eta Guin, obra honek bere bira dagoeneko egina zuen, esango nuke askotan aipatu genuela, baina berriz ere bapatean hemen Zumaian izango dira gaur, atxaldeko 8:00. Gure bigarren denboraldian izan zirela hemen, eta 5. gara. 5. Bai. Egia da horrek esan nahi duela, akaso 2 urte terdi pasa direla, denboraldia luzea direlako, baina ia 3 urteko kontu izango da, bai? Bai, nik ere sorpresa hartu nuen, eta gainera kartela ikusi nuenan, esan baina hau hartengoa da, eta bai, gaur izango dira esan bezala Zumaian, Aita Marin, eta bertsoa, antzerkia eta umorean hasten dituzte. Beste proposamen bat, eta hau ere, disiplina anitzekoa edo da, Badon. Bilboko Euskalduna Jauregian izango dira 7:00 gaur, eta bihar Irunen arratsaldeko 7:00, eta bertan denetarik daukagu antzerkia, dantza, arte plastikoa, musika, pixka bat dena nahastu dute. Obsoletus antzerki obra, langileen borroka edo kontatzen digun hau, antzerki garaiaren jaialdiaren barnean Ordizian eskainiko dute gaur, bertako herri antzokian arratsaleko 8:30. Eta estreinaldia edo, aurre estreinaldia izan zuten asteazkenean Urnietan, Saroben, baina gaur estreinaldia egingo dute Almazenean, lanarekin Txalokoek. Iker?
Ai, abizena juntzait. Zuaitz Gurrutxaga eta Iker Galartza. Galartza. Juntzait. Ai, ama, Hondarribiko itxas auditoriumean izango dira gaur, atxaleko 8:00. Eta, bueno, lan munduko esplotazio eta kapitalismoaz hitz egiten omen du lan honek, eta bertan bi protagonista ditugu. Bat, erretiratuko den, almazenean lan egiten duen, eta erretiratuko den langile bat, eta bera ordezkatzera datorren pertsona. 5 egunez elkarrekin lanean egongo dira almazen ordan, eta bertan, bueno, ikusiko ditugu gauzaz berdinak, sekreturen bat ere, omen da hor tartean, eta hori gaur. Gaur, arratsaleko 8:00. Bai, eta bihar, Berrizko Kulturetxean, 8:00. Iker Galartza eta Zuaitz Gurrutxaga bikote artistiko bezala lehendakari gaian ikusi genituen, eta almazenean da bigarrena? Edo besterik izan da hor? Uste dut 3. badagoela. 3. bai, beste bat badagoela esango nuke. A ver... bueno, beste batean akaso zearekin. Joseba Paola Zarekin. Baina horretzen Ramon Agirre? Ramon, Joseba eta Zuaitz egia da, bai. Eta daukate bira bat, izugarria. Beraz, hauek nola bait, ikusteko aukera segurazki izango dugu. Gainera... Zirkoaren tarte hontan, gure zirkoak orain etenaldi bat bezala egiten du, eta hori aprobetxatzen dute hor dana sartzeko. Galartza, oporrak olako baten inbarko ituk, bestela almazenean diru guztiatzeik abituko. Galartza, hostia. Zegoza ederra da Iker kaletik topatzea. Da komizidadea bizitzaren edozein honetan. Igual dio, garagardo bat hartzen, arropa gerosten, edota zertan dabilen beti dago barrerako tarte bat hor. Tira, ostiralerako proposamen desente, larumaterako gutxixiago dakartzagu, baina tira, Altsasuko Lortia aretoan, arratsaldeko 7:00 bihar izango da, eta hau ere uste dut biok ikusi duzuela, bintzazuk bai, Oiana? Bai, eta zuk ez Juri, bale. Nik erusten nuen baietz? Zenuen aipatu Tolosan... Antxon ikusiko zen Tolosan. Antxontzan. Bai, Antxon Telleria, nekatutak ikusi zenuen. Hori da. Batutun Platz, Altsasuko Lortia aretoan. Bai, ikusi zuen, eta aipatu zuen lehenengo emanaldira, ez dela joango gehiagotan... Umea jaio berritan zuela, etorri zen. Teo. Oso jaio berriandik egun batzuetara. Ez zen estrainaldia, eta aipatu zenuen, hor probatzen ari zela bezala, eta orduan aipatu zuela. Biak izan ziren estrainaldiak, nekatutaken estrainaldia izan zen, eta Tutun Platzen estrainaldia izan zen, eta... Duela 2 egun, gaueko ordu txikitan, bializian mezu bat, Tintini buruzko ez da gizer. Tintin? Bai. Goizeko lauetan. Eta beraretzen gogoratzen zer esan nahi zuen horrekin. Baina okerragoa da lagun bati idatzi ziona. Esan ziola aldut kontatu Juri. Hasi zara, beraz, bai. Lagun bati idatzi zion esan ez, demagun... Audio bat bialeino. Audio bat esan ez, eskiziazu sinistuko. Ikusiet, topatuet, gamba bat, dena 187 gamba. Nik ez dut topatu, zen? Zientzialariek topatu dutela. Nola? Gamba? Bai, gamba bat, itxas... Gamba bat? Sukarrarekin. Bai, pentsatu dugu, bestela, bai, ez entzan ulertu. Eta pixka bat deliratzen. Eta orduan nik ez dakit amestu egin nuen edo zer, baina esnatu egin nintzen eta pentsatu nuen. Ai ama, hau presazkoa da eta kontatu egin behar diot. Dele kuadriako bati, eta audio bat idali nion, esanez, irati aurkitu dutela gamba espezie berri bat, dala 187 gamba. Eta lagunak zer esan zuen? Lore sortzat bializio. Ez, beste lagun bat zan. Noski, lo seko egongo zen. 248 ziren. Eta erantzun zidan, goizean... A ver, ze esan zuen... Eta beste 103 zer da? Ura. Etzen harritu, Etzen harritu, olako kordun behin baino gehiagotan, Tutun Platz, beraz, Altsasuko Lortiaretoan 7:00, baina Barakaldoko Antzokian bihar 8:00 Shine izango dugu gozatzeko aukera. Bai, La Sala konpainiarena, estreinaldia azaroan izan zuten, eta berriz ere urtarrilean martxan ari dira, emanaldia joan den asteburuan ez genuen horrela arte eszeniko inguruko, eskaintza handirik izan, baina asteburu honetan bai, eta berriz ere danako hoxe, martxan. Eta Lugorria beste dantza ikuskizun bada, eta hau larun bat eta igandean, Bilboko La Fundizionen egongo da arratsaleko 7:00, eta Nacho Monterok sortutako lan bada, eta sorkuntza prozesuari buruzko gogoeta bat omen da. Nacho gonbidatua dugu, beraz, espero dut txaietik aurrera edo datatxo bat
aurkitzea. Eta iganderako beste 2 proposamen, antzerki proposamen bat, lehendabizikoa, Balbea. Iñaki Ziarrusta aktore duen obra hau, zahartzaroari buruzko lan interesgarri hau, Markina Xemengo Barinaga Elizan izango da arratsaldeko 7:00. Eta dantza ikuskizunan joan dena astean gainera berari buruz pixka bat aritu ginen, Zisnearen antzirari buruz, eta Iruñako Baluarten arratsaldeko 6:00 eskiniko da. 140 minutuko lana izango da, eta 9 nazionalitateko dantzariak daude bertan. Teatre Klasik taldeak edo konpainiak sortutako lana izango da igande honetan eskeniko dena, eta konpainia honek balet klasikoko piezak hartzen ditu normalean, eta pixka bat toke garaikidea edo ematen diete, eta gaur egun 4 pieza dituzte momentuan biraka, eta hemen Zisnearen aintzira eskainiko dute. Hauexek gure proposamenak 11:34 minutu, bagoaz gure kafe utxatarteko gure gonbidatu aurkeztera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Amaiur Luluaga, Anoeta, dantzari eta sortzailea. Oso txikia zelarik izan zuen lehen harremana dantzarekin. 3 urterekin hain zuzen ere. Orduan, euskal dantzarekin hasi zen, eta 13 urterekin dantza klasiko eta garaikidea probatzeko aukera izan zuen. Alur dantza taldea izan da bere eskola handi bat, eta bertan, Aiert Beobide irakasle lanetan hasi, eta klasiko eta garaikidea eskaintzen hastea mugarri bat izan zen. Hauek ezagutu, eta mundu honetan ere berehala murgildu zen. You try to hide it in the farthest place, but everybody knows. 19 urterekin, Ahatik konpainiako kide bihurtu zen, eta bere hainbat lanetan parte hartu du dantzari gisa. Herrimakoinetan, Ilargiaren malkoa, Hormek diote edota itxaslapurrak. Eta 4 herrimak bionetan eta urren, edo eta ur biziaken, dantzari eta sortzaile gisa aritu da. Denbora beretsuan, alur dantza taldearekin ere lanean aritu da. Oinazez, sor, 1512 edota 2 punturen artean lanetan esaterako. 18 urterekin dantza kanpoan ikasteko aukera aztertu zuen, baina ez zuen garbi ikusi, eta ikasketekin amaitzea erabaki zuen. 23 urterekin berriz ere ideia hau etorri zitzaion, eta orduan bai. Orduan, erabaki hartu eta dantza garaikidearen munduan gehiago sakontzea erabaki zuen. Horrela, Bartzelonara joan zen bertan ikastera. Aipatutako ez gain, beste hainbat proiektutan ere parte hartu du. Pirine 230, Iñaki Plaza eta Claudia Gomezekin. Poliedro, volumen 1, Einaut Zubizarreta txelistarekin. Arineketan musika taldearekin, Intrusa enprusikekin eta beste hainbatekin. Kolaborazioak egiteaz gain, bere lehen proiektu propioa sortzea ere erabaki zuen. Eta horrela, JAO, berriz ere izenburuarekin konplikatzen hasi gara, jaio zen, Claudia Gomez eta Montxe Alvarezekin batera. 2019an sortu zen proiektu hau. JAO. Hori da, berez Lenguan hori galdetu denion da. Baina audioa ez neukanik eskura. Ai, ama, dantza iria jaialdian aurkeztu zuten, eta ordutik JO 2 ere egin dute. 2021an Deferian aurkeztu zutena. 2022an Amaraun lana sortu zuen Oiana Iguaranekin batera. Amatasuna bertso eta gorputzarekin landu dutelarik. Sor daitezkeen proiektu guztiez gain, dantza irakasle aritzen da, eta Ahatik dantza konpainiak antolatzen dituen profesionalei zuzendutako ikastaroen koordinazio lanetan ere barabil. Hauni guztiari buruz hitz egiteko, hementxe dugu gurekin, beraz, ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Amaiur Luluaga. Egunon? Egunon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Askotan dira, ongi etorri horren ostean, nik uste geratzen direla sortzaileak oian hain txundituta zure sarrerekin, geratzen direla, jaitz egin behar dut, edo ez, zer egin dut. Ondo etorri zait, memoria egiteko. Lehenengo galderanik egingo dizut, Amaiur, eta erantzunaren arabera altxako naiz maietik. Bai, kontua da, kafe tarte honetan galdetzen dizuegula, kafe zaleak zareten ala ez. Akaso behin galdetuko genizun, eta erantzuna emango zenigun, baina ez dakit erantzuna.
Izugarri kafezalean, ez. Kafe bat nahi duzu? Bai, noski. Utsa? Bai, mesedez. Orain txekarriko dizut. Hala bien, entrevista zuretzat. Bakarra egin, Bai, nik jairugarna da. Hartu dut. Horregatik. Hasiko naiz ordun? Bai. Nik uste nun hasieran altxatzea esan dezula beste gauza batengatik, baina ze jator altxatzea kafea iteko. Igual dantzan jarriko nintzela uste zenuen. Ez hori uste dut ez, hasiera ikusita. Gaur goizean bota diazuna eta gero. Hasi nahizola pixka dantzan, ez da izejar Nati Peluso edo. Nati Peluso. Eta hoiena behiratu ditola, como, bale, neska, nola zudantzaria zari. Baize, baina ez pa? Oso ondo ari zinelako biratu zaitut. Bueno, aipatu dut Amaiur, 3 urterekin hasi zinela ja txiki-txikitatik dantzan, euskal dantzarekin ez, izan zenuen lehen harreman hori, alur dantza taldea ere zure bizitzan hortxe presente urte askoan zehar. Zer gogoratzen duzu garaiaietaz edota zer eman dizu zuri euskal dantzak ere? Bueno, euskal dantzak, asteko disiplina asko eman dit, fizikoki gaitasuna handik ez, indarra, erresistentzia, hoi alde fizikotik eta bestalde, dantza murgiltzeko nere aurreneko pausoak izan dira, zuk esan dizun bezala. Eta, gu anetan hasi ginen, anetako dantzeskolan, herriko dantzeskolan, lagun arte bat goatzet, dantzari txiki egunetan nola jute ginen, eta oso politia ez, herriko jendekin, eta gero ja, junginanen pixkat nola izan da maia zeiotzen, edo ja, gehiago jaso nahi genuen, orduan alur dantzatalea junginen, eta hande talde gira handi bat, bidaiatu genuen asko Europan barrena, folklore jaialditan eta hola. Eta horrentza momentu bat, batzuk esan dezu bezala, iertzu bidea azaldu zana, eta ja, beste mundu bat erik izitzaigun. Eta hor ja, uste eta hasi ginela, ni eta nire ingurun zeuden batzu, kontemplatzen aukera, dantzatikan jarraitu genezakela, betire, disiplina handiakin, eta ordu asko sartzen, bai. Baina egia da, 18 urterekin agian erabaki hori hartzit, edozein momentutan har daiteke egia esan, baina akaso esaten da, ez, garai batean kosta egiten zitzaigula, akaso arte mundu horretatik jarraitza eta askotan ikasketak, ez, aukeratzen genituela. Zure kasuan ere zuk, pixka bat itxoin zenuen, eta ja 23 urterekin orduan erabaki zenuen Bartzelonara joatea. Bai, nik egia da, 18 urte ingurun euskanen, pentsatzen nola, nik jungo nitzak gusto dantza ikastea, baina etxene betikoa ez, gurasok ikasketa batzuk, ikasle finan itzan bere garaian, orduan, soi unibertsitatea, orduan, ez erabakiareia ez da zaila, gaina ikustezunen mundu hain gogorra dela eta hain zaila, utxe egiteai beldurra handia zaio, baina gero egia da, fisika ikasten hasi ditzan, fisikako karrera, 2 urte inditun eta utzi nun, eta gero psikologia ikasi nun. Eta psikologiako 2. mailan neonen, familia arteko oso gertuko bat hiltzan, oso gazte, eta eskerrik asko. Eta guatzen ez, ua nahiko gaizkizonen esantziala, gauzak, hemen bizitzan motza dela, eta hori zen, jazta hiltzanen, hauxe da... Behartzen nuen seinalea. Behar nuen seinalea, eta behai esker, askotan esatet, behai esker, erabaki nuen area jutea, Bartzelona jutea, paraleloki jarraitu nuen psikologiako ikasketakin, eta, uste nire bizin hartueten erabaki haundina, eta hobena izan zela. Eta lehen aipatu zu euskal dantzak zer eman dizun, eta nik elkarrezketaren batean irakurri dizut gogorra ere gorputzarentzat, ez, izan dela euskal dantzak eman dizuna, eta esan duzu ez, Aiert Beobide iritsi zenean garaikideak ere mundu bat irikizizula. Zer da hori esaten duzunean esan nahi duzuna adibidez? Eta gorputzarekiko agian ere zerbait berezia sentitu zenuen horrekin? Bai, egia da euskal dantzatan eta aita baleten de beti perfil oso pertsona argalak, eta eskatzen da oso estereotipatua da gorputzoi, eta nik horrez nun ikusten ere gura, nire korporalidade egun ez dalako olakoa, eta dantza garaikideakin ikusi nun, gorputza mugitzeko ez dola kondizio fisiko zehatz bat euki behar, itxura fisiko zehatz bat izan behar, eta nahikoa zala, ondo mugitzeakin, ez gorputzan irudioi aztuta. Eta, euskal dantzak bestalde daukatena da, gerritik gora beti faltan botatzen nun, ez, mugimendoi, etzeola nahiko estatikoa da, eta dantza garaikideakin, frontalidadea galtzezu, 3 dimentsioko mugimendutan sartzea, eta, asko ze aukera zabalago bat topatu nun, bai. Hau esan duzu noizbait, dantzak ematen dit, beste zerk ematen ez didana. Bai,
oain esango nizuke, oi duela urte batzuk esan nula, eta oain badaudela gauza batzuk. Dantzaz gain, ez? Ba, bueno. Lasterka egiteak ere ematen dizu? Sufrimentu asko eragite baina. Bueno, bai, guztua biltzen naiz korrika, bai. Gustura eta azker. Bueno, lehen urten bai, urten ja, nahiko komuri. Ez, ba, esate bateako, mendia juteak bai askatasun sensazio asko mateiz, baina dantzakin bezala ustez ez detela inoiz sentitu hain fuerte sensazioi konektatzea inbeste gorputzakin, ere barruakin, eta bai, inguru guztia desagertu itea, eta burua baukitzea txurin, ez? Eta da sensazio oso, ez dakit oso internoa, oso politia, eta zirrara hori, ez? Sentitzea zaudela momentun, egun behar dezun tokin, eta egun behar dezuna egiten, ez dakit. Ze politia. Hala da, ez dut zeozeola romantizatzeko esaten, baina bai. Guain egia da, ba, bueno, ja, gorputza ere bai, ba, bueno, ja urte batzuk aurrea, eta ja notatzet ez dala lehenokoa, orduan, bueno, ja tarteka minen bateo sartzen zait buru, no? Trantze hortan launen, baina, bai. Ai, musika, maitu da, uste nun hortxe hasiko zela beste bat. Aipatu dugu Aiert, eta nik aipatu dut Ahatik konpainia, eta pixkat berari buruz ere jakin nahiko nuke. Zu bertan 19 urterekin hasi zinen, lan ezberdinetan parte hartu duzu, dantzari gisa, sortzaile gisa ere gero aritu zara, bizia da esango nuke egin duzuen azkena, ez dakit eskuartean besteren bat baute duzuen dagoeneko? Bueno, uste hortan gabiltza, baina oraindik, bai. Sekretu bada, oraindik ezin dugu zer esan. Zer da Ahatik zuretzat, zer suposatu du? Bueno, Ahatik netzat izan da nire eskola nagusia, alurretik ja, ba, bueno, salto hoi, koska hoi ez, eta Ahatiken, bueno, da, asteko familia, hoi ziur, ze, bueno, nik ustet, azkeneko, bai, 12 urtetan pasaiten momentu on eta txar guztitan, mantendu gehala konpainia sendo bezala taldekidengatik. Taldekidengatik eta Aierteke bai, ba, bultzatzeulako ekipo itea, ez? Baina honetan nire eskola handi bat izan da, ze hasieran, ba, herrimakoinetan ekin hasi ginen, ba, izala euskal dantzatatikan, dantza garaikidan hastezun ikuskizun bat, baina gero asko jungea evoluzionatzen, ba, bai antzerki mailan, bai mugimendu aldaketa nabari bat gertatu da, Ahatiken hasieratik guain arte, eta esango nuke profesionalizatzen jundala asko, hoi konpainia bezala, eta gero egitura aldetik hande bai, ba, daukauik dantza landu programa, dala ba, nazioarteko eta nazioko profesional asko etortzei aurten zehar ikastarok ematea, hor koordinatzen dago, eta gero dantza sentitu, baita iteula ikastetxetan sensibilizazio jarduerak. Hortaz, netzako suposatu eskola handi bat, bai artistikoki, eta bai gero dozentzia mailan eta bueno, antolakuntza mailan, eta artista batek orokorren dauzkan lan esparru ezberdinetan garatzeko lekua izan da. Bai. Gero eta gehiago zarete sentsibilizazio lan hori egiten duzuen konpainiak, zer da ikusten duzuena, edo zer ikusten duzue ikasleekin eta egoten zaretenean, ze behar sumatzen dituzue, eta zuek egon ondoren sentitzen alduzue, ba, bueno, iritsi da, edo... Mira, justu atzo bertan izan ginen, Pasaiako lizeoko ikasleekin, eta orokorren gazte asko ez denak noski, baina iruditzen zait gorputzakin oso deskonektatuta daudela. Ez dakidan, gaur egungo joera dalako, ez, badena... telefonoa, bueno, da oso deskonektatuta gorputzakin orokorren eta pena handia matit. Ze iruditzen zaiz, bueno, netza binza funtsezkoa da. Eta guk bai ikuste duna dela da, ba, bueno, beti esateizue, nik sekula ez dantzai, da, bueno, ez daukat inungo interesik, eta gero eramateiteu joku bidez, eramateiteu mugimendua. Eta joku bidez berei konturatu gabe dantzan daude. Eta dantzan daude gustoa ikuste iezu oso, bai, interesatuta daudela, eta gero klasea maieran borobiltza duren saioa beti galdetzei gauze. Oain iruditzen zaizue dantza, ez zaizuela gustatzen, eta, ja, bueno, zalantzan jartzeia, bai. Hortaz, beharra netzako gorputzakin konexioi. Begira, nik pentsatzen nuen gaur egun dantzarekiko behintzat, beste jarrera bat edukiko luketela gaztek, bereziki, TikToken arrakasta dantzetatik datorrelako, eta agian guk nik nerabe garaian edo DBH garaian eta kontua edo modan zegoena agian zen argazkiak atera eta argazkiak elkarbanatzea, baino ez grabatu zure burua dantza bat egiten eta elkarbanatu, eta orain TikTokek
behintzat hori saritzen du edo hori da arrakastatxoena TikToken. Bai, nire atentzia baitzeite, baina gero egia da, emateula TikToka lotzeutela zehoze, bai, sare sozialetako zehozerrekin ez dutela dantzakin lotzen. Bai, kuriosoa da, Eta gero niri gertatu izan zait, talde bat euki ni gorputza adierazpen eman izan du talderen batean, eta 8 izan, eta TikTok erabiltzen dutenak, betiko 2-3 izan hasten direnak klasean ere mugitzen, eta besteak begira. Ordun horre ere, eta nik atzo justo eskolan saio bat neukan, eta pixka lehentxu iritsi nintzen, eta 6. mailako, 5. mailakoak justo gorputz hezkuntza, soinketan zeuden, eta aizien, ez detela esaten txarra denik, baina aizien ustet rugbiarekin eta korrika eta pasa eta goatzen naiz komunea sartu eta hori ikusita esan nula, hau ere landu behar da, baina gorputza zergatik ez dute geixio lantzen, ze gero etortzen dira eta esaten diezu ibili espazioan eta ibiltzeko ere, eta ze zaila den, ez? Ibiltzea holtza batean edo publiko aurrean, baina gorputzaren ezagutza zuk esaten zenun hori, eta gero espazioan kokatzea, bai, gorputza, ez? Emateu, ez dakitela kokatzen gorputza espazioan, eta orokorren ustez kalen jende asko igertatzen zaiola, baina igual, barkatu, igual gugeare bai, ez, dantzari bateke bai, gorputz kontzientzia handia daukala, eta ikusteunen jendea ez dana dantzaria, edo, ez daukana olako ituraik, iruitzaiola oso deskonektatuta hola. Badira, oso, netzako, gorputza eta hotxa. Oso abandonatuta eta oso haren kontzientzia gabe bizi garela orokorrean edo bizitzeko joera dagoela. Ez dakit gure kasua baden, batzuk ahotsaren kontzientzia hori badaukagu, hola egokitu zaigulako, gorputzarena akaso zerbait, ni nahiz dantzaria, baina zerbait akaso, baina bai, eta akaso arte eszenikoen giroan zabiltzatenak ere, bai, antzerkitik zerbait, ahotsaren erabileratik azkenan baduzu ez, baina gaztengan hori bai somatzen dut, eta TikTok aipatu duzuenean, bai, TikTok bai, baina Amaiurrek esan duen bezala, sare sozialekin lotuta, eta momentu batean, lagun artean, kalean egingo dugun zerbait bezala. Disiplina iristen denean, hor analisian, hor uste dut dena aldatu egiten dela. Lehenguan niri jo gaztenak esan zidan, gitarra jotzeari utzi bartziola, ez zitzaiolako gustatzen. Eta esan nion, ondo, zure erabakia hori balin bada, nik ez daugat inoen arazorik, gitarra bueltan hartuko dizut, eta listo, ze gitarra hori nerea da, eta erabiltzen dut. Baina, esaldi hori ez da zuzena. Zuri gitarra jotzea gustatu egiten zaizu. Gustatzen ez zaizuna da, gitarra jotzeko egin behar duzun lana eta sakrifizioa. Eta geratu zidan horrela begira, eta zentzidan, ados, man buelta bat honi, eta erabakia hori balin bada, nik ez zaitut ezartaz konbentzitu nahiko. Baina behintzat, esaten duzunean, zergatik utzi diozun gitarra jotzeari, esan ez duzula lana egin nahi gitarra jotzeko. Ez gitarra gustatzen ez zaizunik, hori ez da egia da. Arrazoi haukazu. Bale, oso ondo, behintzat, horreit indeu. Uste hor dagoela, ez? Denok egin behar izan dugula lan bat gauzak lortzeko, eta ez dut esaten gaurengo gaztek egiten ez dutenik, baina igual disiplina eta esfortzan kontzientzia irutzeit. Eskat krisian badagoela. Bai, asko. Nik 14 urten euskanen hasi nintzen aurreneko klasek ematen, eta orduan goatzen naiz, eskatu ezkeo, berriro inbardeu, errepikatu inbar da. Errepikatu inbar da, ez balin bada errepikatzen, gauzak ez di ateratzen. Gaur egun, 2. aldiz errepikatut ez, bazai ateratzen, ez detingo, esfortzua, dantzari batek esfortzu asko inbarra dauka gauzak lortzeko, eta da bere alakotasunan, arrakasta azkar lortzean beharroi bezala oso latente da. Bai, antzerki testu bat ere edo txiki bat ikasi behar dutenean ere berdina. 2 aldiz errepasatu ez duta, jazta badakit, ez dakizu lehenengo gauza? Hori, eta bigarrena, jakitera distantzia dago. Eta egin, eta bai, beraientza da, jazta, baina jazta. Eta bai, baina jarraitu inbar deu, bestela nien herriatuko naiz. J.O. Bai, ondo intzaten, jazta. Berriz ere azaldu barko dugu. Kosta zaino, baino. Bai, gaina badakitze. Badakin ondi datorren izen burua, baino lehen urduri jarri naiz. Konta iguzu pixka bat. Nola sortu zen lan hau, 3 kiderekin hasi zineten hasieran, ezta? Eta 2 bertsio egin dituzu, lehenengoa eta bigarrena bertsio aztakiten hitz egokia, baina kontatu nola sortu zen lenda bizikoa eta zein izan den bilakaera hori. Hau hasi zen 2018. Eta, ni orduan Bartzelonatik iritsita, eta bere garaia Mons eta Klaudiakin bai hitzen genula, ondo egongo litzakela proiektu bat elkarrekin itea, ze oso ondo moldatze ginen. Eta, garai hortan, izan nuen aukera pertsona bat ezagutzeko oso gertutik, zana, sozialki oso arrakastatxua, ikuste zenun perfil arrakastatxua zala, ez? Baina gero,
gehiago ezagutu nunen konturatu nintzen oso pentsatzeko modu beltza edo iluna zeukala, ez, perturbatua. Eta, bueno, gero harremanetan de bai, zeuzkala gauza batzuk oso arrarok eta esaten, pertsona honek igual, bisitatuko balu psikologo bat, igual diagnostiko bat eukiko luke. Eta gero eraberen, nire gertuko bate ere bai, bazeraman bolada nahiko gora beratxu, baina diagnostikatu zioten eskizofrenia. Eta gogoratzet, gogoain balitezela, nola pertsona hori desagertu intzan. Eta ordu arte zan, neska bat eskolan nota bikainak, lagunakin, parrandan, deitezun guztia ondo ditezun, da bueno. Eta bakartuta galditu zen, eta beste pertsona hau, era bere nahiko beltza zana, ikusten nu jendarten, oso ondo onartua zeola, eta diagnostikoa indioten momentutikan, ze gertatu hemen. Eta beste pertsona hau, igual ez dalako jun, ez? Ez dalako jun espezialista baten gana, bestela igual diagnostikoa duk izango lukeo. Horraz izan, ez? Bueno, zer da eroa izatea? Zer da normaltasuna? Piskat horrekin hasi, Claudia Tamonsekin ditzen genuen, da, bueno, hasi ginen gai horren ingurun arakatzen, ez? Bibliografia aldetik, batipat gure arten, ez? Asko hitz egiten, zalantzan jartzen batez ere, zertan normala izatea, ze nik askotan esaten nun, mundu normal baten bizi algea. Erotuta dago gizartea, nola bizi gea. Eta gu sartzea, kategorizatuta gaude, perfil normal baten, ez? Zeratik anoi. Hortikan hasi ginen, eta gero ja lortu genuen sortutakoak saria, dantzaguneak eskaintzen duna. Eta hortikan gero Jaurlaritzako beste laguntza bat etorri zan, eta dantza irianen aurkeztu genuen lehen bertsioa. Pascal Gainekin zigun musika, eta gero, ingenitun pare bat hiru ikuskizun, eta momentu hortan hasi ginen dokumentala grabatzen, Bailar la locura. Ze ikuste genuen beharra geneukala ezagutzeko jendea, benetan esperientzia psikologiko sakonago horrak izan zitunak, ikusteko sozialki ze jaso zuten, ez? Eta hortikan gero, hasi ginen errebisio bat iten, piezana, beraiekin batea, eta gero J.O.B. bigarren bertsioa jastrenatu genuen, eta hoi da, gaur egun da biena jiran. Gai honi buruz tiratu nahiko nuke, baina denbora gutxi daukagu eta Amaraunera aipatu behar dugu. Ez, Amaraunen justu beste gai bat, oso gai sakonak biak, ez? Oraintxe aipatu duzun hau, amatasunarena, hor sortu daitekeen guztia, zalantzak, mila gauza egon daitezke, ez? Gai sozialai eusten diezuzuk sortzerakoan, zure ez daki sorkuntzarako hoiek izaten dira abia puntuak ere? Emateko baietz, ze batzutan pentsatzen denen proiektu berritan, beti etortze izkit olako gaiak, kritika soziala daukaten gaiak etortze izkit burua. Egia da askotan nekature egiten naizela, hain izatea zain sakona ezela, batzutan pentsatzen, ingoet ikuskizun bat divertitzeko bakarrik. Edo estetikagatik, edo. Arrazoi sakonik gabe, listo, indapakea. Zegero azkenen egia zenen gai hain sakonekin zalantzasko sortze izkizula, ez? Hau ja estena dijoa, hau ja gelditu ingoa. Ondoengoa, ez? Bueno, hoi dauka arte esteniko kedokate, ez? Moldagarri diela, bizirik daudela. Baina egia da, nire sortzeko bidea beti, kritika soziala dela, bai. Zer esan dezakezu Amarauni buruz? Bertsoa, amatasuna, mugimendua, lehen aipatu duzu antzerkiarekin ere pixka bat, hemen ere, interpretazio, dantzari batek edo interprete batek ez, sentimendua jartzen du, antzerkia ere egon daiteke, dena pixka bat hor, nola izan da lan hau sortzea? Eta gero nola izaten da gero holtzan hori bizitzea? Bueno, izan da ikuskizun bat, bai Oiana eta bai nahi esango nuke asko eman diguna, esango nuke emanaldi oso borobila dala zentzu baten, ze mezu asko dauka, Oianan bertso bidez mezu asko dijo, baina gero irudialdetik bai nahiko azkar sartzea mezua, ez? Estena batzu daude nahiko potenteko erditze bat, adibidez, estenan, eta esango nuke bai, zentzu hortan bai mezu aldetik, bai estetik aldetik, mugimendu aldetik, nahiko borobila dela. Asko eman digu, ez dakit hausnarketa asko, eta ni guain
jendea daukaten ingurun urdun edo, edo zalantzakin edo danadalakoa, kontuatzen naiz zenbat hitzen behar den gai honen ingurun, ez bakarrik auto horren ingurun ez, ama bai edo ez, baizik eta dauden aukera guztien ingurun, eta hor lan asko daola, oen dikiteko. Eta zuk artearen bidez lan hauek egiten jarraituko duzu, eta gai hauek ona ekartzen. Pentsatze bai, nekatzen aizen arte. Haiz, azaleko egitearen tentazioa da, baina oraindik ez dizu tentaziari nahikoa lako zagarri topatu. Ez du maten. Minututxo bat eguerdiko 12etarako eta uste dute lasai antzera agurtzen hasteko unea ere iritsi zaigula. Oiana Maritorrena genbe, datorren ostiralera arte. Bai, baina Amaiurrek esan du kafea asko gustatzen zaiola. Kaso haintxe bat hartu behar dugu? Bigarren batera gonbidatu behar dugu. Hori da, eta orduan gai asko uste dut hitz egiteko geratu zaizkigula, beraz, bigarren hori hartzera ere gonbidatu ezakegula esan nahi nuen. Goiure Zeizarandia astelener arte, eta bai, bigarren kafe horren gonbita egingo diogu oraintxe hemen zuzenean, aurrekoan zuzenean egin genion, baina aurrezkinela, orain bai, Amaiurruloaga mila esker, eta esandakoa, akaso berandu baino lehen heldu behar diogu bigarren horri. Ondo, nahi zenen. Entzuleok bagoaz, bihar larumata da, etzi igandea, guraldi hona dator Euskal Herrira, beraz gozatu, argi pixka bat euritearen ostean, eta astelenean, asteburuan gertatutako guztia, edo guk bizitakoa behintzat kontatzeko, hementsi izango gara, goizeko 10 eta 5 plazar baduzue, hementsi naiz irratian ondo izan, eta ondo pasa, jo. Keep calm and bigarren kafea.